Mundekakue, Sukarrieta, Gernika, Agurainekue, Oiartzunekue, Lizarrakue eta Failakue, hau da. Ego Euskal Herriko udaletxe guztiak ikusten dira. Domeka honetan, bideo horretan, geldialditzu bete egingo dugu. Eta udaletxeko ate guzti horrek zabalik egongo dira. Eta bilduko milaka eta milaka botoz bete egingo dugu udaletxe guzti horrek. Aldaketa politiko eta soziala ekarteko herri guzti horietan. Bideo horretan ikusten da, Arantzago Badaren ere, batzar nagusiak ateak zabalik. Eta portzu eta urruntzoago izan dabe ikusten da, bideo horretatik, Nafarroako legebiltzarreko ateape zabalik. Eta ia, Nafarroara aldaketa ekartzen dugun behingoz. Bilduko boto koloretsu guzti hauekin. Bideo horretan bere bai ikusten da, urrune izan arren, Espainiako Kongresorako, zein Europako legebiltzarrerako, zein Gasteizerako ateak zabalik. Aportzu eta urrun, baina horre ere bai bildu egongo da, gure proposamen politiko azalduko ditugu horre ere bai, ikusiko dute herri hau biziri dagoela, eta ikusiko dute zelako ibilbide egiten ari garen. Bueno, hau, bideo egiten ari garena, gerota zabalo izango da egiten. Gerota, jente gehiago izango garelakon. Pauso barritzik emango dugulakon, danotzak egongo da lekue. Abertzalentzat, independentistentzat, subiranistarentzat, euskaltzalentzat, ezkertiarrentzat, aurrerakoientzat, danotzak egongo da lekue bideo hori egiteko. Baina, holako baten, hain jente asko izango gara bideo horretan, eta bidea hain zabala izango da, helduko da momento bat, pauso bat bakarrik geratuko da askune helmugara ailegatzeko. Eta momentu hori heltzerakuen, danok egingo duguz, bezuek luzatu, zuek ere bai, segitu negoaz mesedez, bezuek luzatu, eta bideo hori egiten ari garen guztizok, danok, eskuek itxiko duguz, delduko dutzeko gogor. Gogorra, akortzu gogorra, hola. Eta ezin izango duzko eskuetatik endu, geuri izango dalakon. Eta ez dara ingo, ez zelako indarrik guri eskuetatik hori kentzeko. Orduen guri izango da. Euskal Herria guri izango da. Euskal Herria libre eta independientea. Eta orduen libre bizial izango gara gure herria. Hau da gure indarra. Hau izango da Bilduren indarra. Eta hau izango da gure bidearen amaiera. Egin daigun ba, bide hau, denon artien. Joan gaitzezen bidea, pausoz pauso egiten. Bildu daiguzan indarrak. Datorren domekan bildu indarrak. Datorren domekan boskatu bildu. Gora bildu eta gora Bermio!